Aste nagusiaren balorazioa egin nahi dugula. Jaiak amaitu direnean, balorazio bizkor bat. Aste nagusia bukatu da, eta Euskal Herria Bilduren balorazioa oro har positiboa da. Positiboa da, jaiak benetan politak izan direla uste dugu, arrakastatsuak, oso jendetsuak izan direla, aurten ere bai. Eta, falta zaigu orduan, oraindik jardueraz jarduera, irakurketa bat egitea, zehatzagoa, baina, goizegi da horretarako. Hala ere, ikusi dugu edo hiritarrek esan digute kasu batzuetan, aldaketa batzuk interesanteak izan direla, adibidez, gargantua Arriagan jarri izana, edo herri kirolak ere bai Arriagan jarri izana, txikigunean antzakolak gehiegizkoak izan direla, eta aldaketaren bat edo proposatu beharko genuke kola horiek saiesteko, eta beti dago gauzako betzeko aukera ziurrenik jaietan, eta aurrenantzean lan egingo dugu proposatuz udal gobernuari aldaketak egin ditzaten. Beraz, balorazioa ona egiten dugu. Baina, irakurketa honek badaukabe bai, argi ilun batzuk badauzka, eta jaien alderdi oso positiboa guretzako da Bilboko konpartzak eurak, jai herrikoi eta parte hartzaileak eta parekideak lortzeko 100 pertsonek egiten duten lana egunez egun izugarria da. Orduan, zalantzari barik, eurei esker Bilboko jaia dira bakarrak munduan, eta horregatik beste urte batez Bilboko konpartzak zoriondu beharrean gagoz. Eta horrez gain, Beatriz eta Itxasne txupinera ere bai, arei bai eskerrak, kriston lan egin dute, da Beatrizen kasuan ganera, aniztasunaren balioa zelan azpimarratu zuen eta transexualitatearen errealitatea zelan jarri zuen ageria, txalotzekoa da. Aste nagusiak ere baditu bere alde ilunak, eta arlo batzuetan serioski lan egin beharra dagoela uste dugu, Bildutik, hurrengo jaietara begira, dira gauzak serio planteatu behar direnak, eta adibidez horietako bat da eraso sexisten asuntoa, eta gogor salatu nahiko genituzke berriro ere izan diren eraso sexistak. Eta kasu honetan, Bilboko konpartzen jarrera berriro eredugarria izan dela goraipatu nahi dugu, segiduan protokoloa aktibatu zuten, eta egin zituzten kontzentrazioak eta paroak txosnetan salatzeko eta jendea kontzientziatzeko oso ondo baloratzen ditugu ere bai. Bilduren ustez, beharrezkoa da Bilboko udalak eraso sexualen kontrako neurri errealak esartzea, hainbat neurri proposatu genituen guk ere uztailean, jaietan, emakumeak ere libre izan daitezen, bestak beste, jaietan zehar indarkeria matxistari aurre egiteko protokoloak fintzea, autodefensa feminista ikastaro batzu proposatzea, eta jai egitarauko ekintzak, genero ikuspegitik landu behar dira, eta nik uste dut hori mugimendu feministarekin elkarlanean landu behar dela programazioa, perspektiba feminista, bazter batean utzi gabe. Marketingetik haratago joan behar dugu politikan, eta indarkeria sexista gizon eta emakumeen arteko harreman desoreka strukturalaren ondoria uste dugu dela, eta orduan udal gobernuak ezin du utzi bere lana lelo edo marketing utzean. Ahalegin handiagoa egin behar dugu udaletxetik, eta uste dugu mugimendu feministarekin batera egin behar dela lan hori. Bestalde, segurtasun arloan ere bai egin genuke berba gaur. Beste puntu ilun bat izan dela uste dugu, nahiz eta Aburto kontrakoa esan duen, ez? Aburtok esan du, seguridade dispositiboa egokia eta oso ona izan dela, eta guri ez zaigu hain bikaina iruditzen. Guk auzo poliziaren eredua defendatzen genduen, eta horregatik hitzarmen bat sinatu genuen beste alderdiekin batera, Pacto por la Seguridad deitutako hori, nahi genuelako polizia bat herritarren gandik hurbila, arretatsua dena benetan, prebentzioa entrebatua. Eta hori ez da aste nagusian ikusi dugun polizia eredua edo ez da izan bakarra behintzat. Beste eredu batzuk ikusi ditugu. Ez dakigu beste garai batekoak edo zer hildututa dauden polizia eredu horiek. Prebentzioan lan egin beharra neurri zigortzailea ekartu dituzte batzutan,
Eta neurri zigortzaile hori hartu dituztenean, benetan ondorioak okerragoak izan dira. Adibidez, abuztuaren 21ean, jokaera guztiz arduragabea izan zela iruditzen zaigu, neurrigabekoa izan zen, ezen ordua, ezen lekua, era horretan interbenitzeko, eta gau hartan segurtasunare arazo baten izenean, inseguritate arazo larriago bat sortu zela uste dugu. Eta hori ez da gehiagikeriaren adibide bakarra izan, gero ganera, asteazken arratsaldean, konparsakide bat aspiratu zuten, atxilotu zuten, eraman zuten, hainbeste ordu, egon zen inkomunikatua, familiak ezekien ezer, eta arrazoia ez dakit txikia edo handia izan den, baina benetan honen inguruan informazio falta ikaragarria dago, eta nik uste dut udalak zeo zer argitu beharko duela atxiloketa honen inguruan. Hemen polizia batzuek segurtasunaren aldeko hitzarmenaren kontra jokatu dute, eta aburturen iritziz balorazioa bikaina da, baina gure iritziz eskasa da udal gobernuak segurtasun arloan egindako kudeaketa jai hauetan. Eta tira, azkenik EH Bildutik salatu nahi dugu udalak berriro ere fondo publikoen bitartez zezenketak sustatzea. Denon diruarekin ari dira sarrerak erosten, Bilboko udalak zezenketei eusteko gastatzen duen dirua zenbatikoa da jakin beharrean gaude, galdetuko dugu horren ganean, eta honezkero Gilek zezenketak babesteko egindako ahaleginari argi erantzun dio Bilbok, ez? Bilbotarrok ez dugu nahi zezenketarik, nahiz eta zinegotzi batzuek tematu honetan. Asistentzia hain izan da eskasa eta prentsan urten da egunotan, prentsak ere porrot gisa definitu duela. Orduan lehenengo 3 zezenketa 4.000 inguru ikusle izan ziren, plazaren aforoa 14.000koa da, nik ez dakit zer gehiago behar dugun, froga gehiago behar ditugun. Zezenketek Bilbon ez dute etorkizunik, jendeak ez ditu maite, 2018an zezen plazak 360.000 euroko galera izan zituen, eta hemen alegria ondirik ez dago bizta alegren egia esan. Eta zenbat froga gehiago behar ditu alkateak aburtok herriari kasu egitea dauka behingoz, eta horrelako ikuskizun lotxagarriekin bukatzeko giltza berak dauka. EH Bilduk bizta alegreren erabileraren gaineko eztabaidari adarretatik heltzea eskatzen du aburtori, eta nik uste dut EH Bildutik proposatzen genuen bezala, herri kontsulta dala irten bidetako bat, eta horreri heldu behar diola noiz edo noiz legegintzaldi honetan ahal dela.